Kaixo, urtero bezala eta Kitxok Eibarko kirolsariak banatuko ditu Koliseo Antzokian abenduaren 31an. Oraingoan ni egongo naiz aurkezle lanetan. Baina egia esan da, ez nago nik bakarrik aurkezteko moduan. Kaixo, Ana, zu animatuko zara nerekin aurkezle lanetan aritzera? Ai, eskerrik asko nigan pentsatzearren, baina sentitzen dut eta ezingo naiz. Plazer bat izango zan niretzako noski Eibartar moruan, baina zeuen moruan hor lan asko dakazue eta guk hemen be bai, asike lan aitza tokatzen da. Eskerrik asko musaundi bat. Jo, ze pena, ez? Beste kontakturen bati dituko diot, ea besteren batek alduen. Norbaitek nahi daunerekin aurkezle lanain? Badakigu nor egongo den nirekin Eibarko kirolsariak aurkezten, baina sekretua da. Gogoan izan, abenduaren 31an Eibarko Koliseo Antzokian kirolsariak banatuko ditugu eguerdiko 12etan. Ez hutsik egin. Egun on guztioi eta ongi etorri Eibarko kirolsarietara. Lehenik eta behin, eskerrik asko gaur hemen izateagatik bereziki urte osoan zehar gure herriko kirola posible egiten zuen guztioi. Gaur ez da edozein egun, Eibarko kirolsarien 30. edizioa ari gara ospatzen, 30 ez dela gutxi. Eta bai, esan beharra dakagu edizio berezia dela, esan dakoa, 30 itxen dugu zelako, baina beste arrazoi bat ere badago. Izan ere, hau da, Jose Luren laguntzari gabe egiten dugun lehen kirolsaria, eta zesango zuet, marroitxua izan da. Marroitxua izan da. Eta bideoan ere ikusi dozu, ni gongo nintzala aurkezle lanetan, eta esaten eban, nola gongo naiz ni bakarrik hemen taula gainean, hainbeste denbora, ez. Aurkezle bat bilatu behar dugu, eta bilatu dugu, baina ez dut topatu. Ez dut ninon ikusi. Eta, hau panorama ikusita, badago baten bat nerekin aurkezteko prest egongo zana? Publikoan artetik? Nor? Nor? Odei Jainaga, txalo gero bat! Oso ondo, eskerrik asko. Zenba jende? Bai, ez da? Hau, entzuten? Ondo, ontsi. Zenba jende? Bai, txuleta karri dozu. Txuleta, Oso ondo. Bai, esan didate, inoz baino jende gehiago etorri dala, orduan, Bai, hemen pelikuleta baino gehiago betetzen dau. Bai. Orain bai. Bizko ringo, Zegero San Silvestre inbiot, korrika. Bai, nikue, bai. Vale, ikusi. Torna izprez parkaitzeko. Mola torri gara, Zer mundu bat aukenduko tamendikan. Hala, jazta prest. Orain bai hasiko gara. Lehenik eta behin aipatzea, urtero lez sariak Rosa Txabe artista markinarrak egin dizkigula, orduan txalo bero bat berarentzat. Eta, aldaketekin dator aurtengo kirolsaria, urtero moduan ez dugu ingo, hau da... Argi da bezetz? Hau da, banan igo beharrian saridunak taldeka banatu duguz, gure irizpideen arabera. Eta, jatu ez gustatzen, hor konbon. Gustauko jako, seguro. Taldeko kirolekin hasiko gara, lehenengo rugby aukiko dugu. 13 urteko ibilbidearekin ahalegina, konpromisoa, umore ona eta talde balioak bikain ordezkatzen dituen jokalaria da. Bera da, Pablo Jiménez, etorri holtzara mesedez. Saria hartu eta kokatuko saria ben, jende gehiago etorriko da. Hori da.
Eskubaloira goaz orain, Eibarko emakumeen eskubaloian rol guztietan aritutakoa da irabazlea, energia, konpromisoa eta talde sena uztartu izan ditu urtez urte. Neriz González, etorri zaitez guregana. Saskibaloia. Ike dugu fallito bat. Ezin izan da etorri, baina bueno. Eibar Saskibaloiko senior taldean referentea, zailtasun aurrean batasuna eta konpromisoa bikain ordezkatu ditu. Bera da, Ane Feijóo, baina zer jarti dago? Intza Fernandez, entrenatzailea etorri da, sariaren pila. Intza, etorri ona mesedez. Futbolean, urtetako lana egin ondoren futbolariak SDI Barren lehen taldean tokia aurkitu du denboraldi honetan, eta herriko ordezkari bakarra da bertan. Txalo bero bat, Marta López de Gereñuri. Lerro jokeia, Zualuzeko Marraz Irrizketa Klubeko ordezkari eibartarretako bat da bera. Beldurtu egin da. Baten bat kejau inberzan, ez da? Bai. Parkatu, bajoengo berba. 2023tik diardu lerro jokeian, eta egokitzapen eta bilakaera eredugarria izan du. Bera da, Maren Kortazar. Etorri ona mesedez. Bueno, hasteko eta behin, zorionak guztiei, eta, zuek talde kirola itxen dozue, baina banak atorrezari, zer da, zer da? Bueno, zuek, ze kirol probatzea gustauko jatzuen? Besten kirolak, hau da, rugbia, saskibaloia, eskubaloia... Beste kirol bat probatzekotan, ze kirol probatuko zen? Rugbisa ondo litzake, azkenian da, bastante desfogue, kontaktu askokua, azkenian, bueno, deskarga da, Zo? Nire adibidez, waterpolo, kontaktu... Ni behar rugbisa probatuko neban, porque, no sé. Nik rugbisa beha aitan gatxik. Rugbia aurrera, nauka rugbia. Hori. Argazkiain eta esarrekutara, lasai egotera. Eskerrik asko. Mila esker. Sari banaketakin jarraituko dugu, eta oinguan pilotadun kirolak izango dira. Pelotan, Ilier Gil bikotarekin Gipuzkoako bigarren mailako eskuz, binakako txapela jantzi du aurten, eta bakarkakan ere lan fina egiten du gure pilotari gazteak. Bera da, Aratz Amilategi. Etorri ona mesedez, Aratz. Tenisean, Lerik saskibaloian ibili eta tenisean berandu hasita ere, Deba Baiarako eta inguruko amateur txapelketetan etengabeko presentzia izan duen jokalaria da Iñigo Ziarzolo, etorri guregana. Hemen pelotarik gutxi, bi bakarrik. Eta raketa ez tozu ekarri? Ai. Raketarik ez tozu ekarri? Gertu dauzkat, kotxean dauzkat, Kotxean, igual hemen partidito botatzeko, eta zuk zer? Tako barik. Tako barik, ostra, baina ikusako eskuak, erakotxe eskuak. Horrekin zaplasteko bat emoten badetzue. Argazkirako mesedez. Zorionak.
adi. Oin adi. Orain, kirolak ez ditugun kirolak ditugu. Eta esango zuen, ze kiroldia, oiek, lasai, orain konturauko zari zertaz ari garen. Azteko, bilarra. Karambola bilarrean ilusioa, konstantzia eta giro una uztartuz, emakumeen presentzia indartzen ari da, eta horren erakusle da, Lorenak kaminok irabazi duela esaria. Irutxirlo. Bolajokoan, ibilbide oparoa eta lehiakorra izan du. 2024ko Euskal Herriko txapeldun izendatua, sailkapenaren goiko postudan ikusi ohi dugu Asolaberriko bolaria. Bera da, Ganix Rodríguez, mesedez igo holtzara. Jo, sarituak oso urruti jarri zari, Homer zintu dara kamen, lehenko filan. Jakinda gainera, saria irabazi dozuela. Claro, hemen sorpresa gutxi zeuan. Orain, Jugerrean, korrikalari eta staff postuetan jokatzen du Arima Galduak taldean. Norte Ligen aritu da eurekin eta Ibarko Jager eskolarik ere beste torneo batzuetan ibili da Naiala Rodríguez. Ui! Badirudi ez dela torri. Ui! Honek Utxe egin digu? entrenatzen jarraitzen dago. Claro. Bueno, entrenatzen edo. San Silvesterako entrenatzen, edo beroketa lanak itxen. Agian, bai. Ez da Jugerreko beste inor hemen? Isiltasuna. Bueno, hor gelituko da saria eta kitxotik pasa beharko da sarion bila. Bai. Tiro olimpikoakin jarraituko dugu. Aurretik inoiz lehiaketarik eta tirorik egin gabe, unian jokatutako lehiaketan parte hartu eta inor baino puntu gehiagotara zituen. Ez eban sinisten. Bueno, berak ez, bere lagunek ez eben sinisten. Bera da Francisco Romero, etorri hona mesedez. Txalo beroa. Utxe egingo zigun honek. Xakean, orain, Deporreko xakelariak urte bikaina egin du txapelketa guztiak irabaziz, Gipuzkoako 3. mailatik 2. igotzea lortuta. Mikel Sainz, etorri zaitez gure gana. Erdian jarriko naiz, alde batera eta bestera galderak egiteko. Zer sentitzen dozue talde honen parte izatea? Hau da, kirola ez diren kirolak. Bueno, pues te voy a decir, en castellano, ¿qué sientes de ser parte de este grupo? Deportes que no se consideran deportes, o que no son deportes. Pues bueno, orgullo, ¿no? Ahí está, joder. Claro. Así debe ser. Zu oso gaztia sana. Zenbat urte dakazu? 12. Eta nagusin kontra jolasten dozu? Bai, batzuetan, bai. Eta bazi? Bueno, batzuetan. Txapelduna gure gaztia. Bueno, Romero, una pregunta. A mí me han dicho que tu historia es muy peculiar, que ganaste sin echar un tiro. ¿Cómo es eso? Yo fui a acompañar, tiré con la carabina del compañero y gané. Bueno, artista, txalo bero bat hogeri, argazkia mesedez. Argazkia inda? Argazkia, alde argazkia egin, aurrera torri, Eskerrik asko. Eta, bueno, orain uretara salto egingo dugu. Non dago piztina, ne? Piztina, barekare behar genuen, bale, ez? Ura esan Bolasko piztina, dozula. Jarraitu, ura esan dozula, zeo zer etorri jata burura. Bueno, ura zari garala, igerik eta nekin hasiko gara. Espainiako txapelun eta txapelun orde aritza, bereziki bizkar eta libre probetan, ibilbide bikaina diar gozatzen Eibar Igerixaneko igerilariak, Paula Calvo, etorri zen gure gana.
Paula Calvo, honek ez dago txapelik beharko. Aiz, hilia daka, Hulia daka. Ez dakit, nik abizena gaizki jarra izatzen. Igeriketa artistikoa, Eibarri Garixan klubeko beste modalitate bat da hau aurten, eta lehen aldiz saria jasoko dago. Nora Melo da entrenatzailea eta berak hartuko da lehenengo saria. Txalo beroa, Nora. Lehen aldiz aritzen hau ere, surfa, erregulartasun eta lan handiaren emaitza gisa, Debadagako surf txalpelketa irabazi duekik eta etengabe azten jarraitu du Ipar Eskolarekin diharduen surflariak Eki Azpiliku eta etorri gure gana. Waterpoloa. Urbateko entrenatzaileak dira biak, eta joan den urtean gaztetxoak entrenatzen emandako laguntzagatik jasoko dute saria. Eura dira Gorka Arregi eta Xabi Barela. Etorri mesedez. Trajea eta guzti etorri dira hauek, oso ondo behar da modua. Bueno, eta hainbeste denbora uretan eta ibili ostian, jatzo zatera eskamak edo... Emoten dago ezetz. Eta azala ondo? Zeruduz, dakazue azala. Bai, krema bota behar dugu. Entrenatzaileak zuek enzarret egoten uretan, kanpuan, ez? Bueno, baita uretan, jokalaria gara baita. Vale. Zein da zuen eskin rutin edo gero uretan ibili eta gero? Farmaziako krema eta, bueno, palante. Hori, palante. Galdera, bueno, ja, entrenatzaileak animau direla, oin beretako galdera. Zuenean atletek edo txixa egiten da uretan? Zuek horrek ikusten dozu, mantxifrak. Ez. Gezurra! Gezurra, bueno. Gezurra zan da etorri argazki da, mesedez. Eskerrik asko. Hori, txalo zaparrada bat. Kirolarientzat. Eta, zerako apurua, jende arriskutsua dator orain. Armas blancas, Haueki broma gutxi, Kickboxingakin hasiko gara. 2025ean, maila gorenean aritu da Sandra, Euskadiko txapelduna K-batean, Espainiako txapelun ordekik laiten, eta gerriko beltza hainbat modalitatetan. Sandra Arrotxa, etorri zaitez gure gana. Hau bai, hor, gertu, oso ondo, Sandra, eskerrik asko. Guzura pasauko gara orain, 2024 eta 2025ean Gipuzkoa eta Euskadiko txapelduna izan da, eta Amainako Tigrea Kopan finalista ere. Bera da, Amainako Tigrea, Jon Leal! Nandator. Hor dator, Tigrea. Venga, Tigrea! Jiu-jitsuan, bira bazle ditugu modalitate honetan, zeintza partekatuan bezala aritu beharko zarete bikote. Lehengoak lehiaketarako jauzia eman du eta bigarrenak K-batean debut garaipen handia lortu du, eta biak Sakura klubarentzat eredu direlarik, baden bat ez dago ados edo... Berak beste sari bat nahi da bela. Bai, bale. Amina Gourmat eta Graf Benzliman igo holtza gainera.
Hamenek krisian gauz, zein behar duzue edo aste bat, pertsona batek beste aste bat, beste batek edo sari apurtu edo zuek erabaki. Karatera ingo dugu salto oin, txikitatik aritu da karatea praktikatzen. Orain gerriko urdin marroia lortuta, etorkizun handiko ibilbida du aurretik. Odei Saez, etorri ona mesedez. Orain, judoaren txanda da, modalitate honetan ere bi irabazle ditugu, orduan badakizu, kustodia konpartida tokatuko jatzu ez ere bai. Eta, ekainan gerriko beltza lortuta judoko ibilbidean mugarri garrantzitsua ezarri dute Kalamua klubeko judokek. Eneko Korta eta Federico Cuenca, etorri zaitezte. Pelotan, bi bakarrik, hemen, ez dakit, sortzi, esan bezari, asko, jende asko. Ezin kontau asko batekin. Formal dauz. Oso formal, hauek dira superarriskutsuak. Bai, hori maten da. Hauek dira superarriskutsuak. Hauek. Beldur gaixa moto zuzuk hauek baino. Hori, kickboxean egon naiz, klase batzuk hartzen igual. Zeu zer esateko baten batek? Asko sari eta? Ez, bueno. Ya está, hauek ez da bez, hitzak hauz konpontzen. Lehoi asko, baina huelkatuak daude hemen. Txalo gero bat, argazkirak urbildu mesedez aurrera. Jarraitzotela ni, ointxe entero naiz. Bueno, oin inoiz nekatzen ez dan jendiakin hasiko gara. Hau dira, nekaezinak. Izena superoriginala, Bai, ez dago moduan. Bueno, bai. Atletismoakin hasiko gara, denboraldi bikaina osatu du, Euskadiko txapelduna 3.000 oztopoetan, azpi txapelduna 5.000 eta Espainiako txapelketan debuta eginda, etor dadila mesedez, Ugait Gartzia, txalo bero bat! Mendian urte askotan Klub Deportiboko mendi batzordearen arduradun izandakoak gaur egun umen irteretan ezinbesteko pieza dena, Jon Aristi Narbaiza. Tak, ikusten gehi, hau bai, amainako tigrea poliki, baina hau tak, saltoka. Rikuakin etorri da, Bai. Txirrindularitza eragoia zoin, Euskal Bizikletaren eta Itzuliaren historian giltzarri izan da, hamarkaetan txirrindularitza antolakuntzari egindako ekarpenengatik jasotzen du saria, Julian Eraso, etorri ona mesedez. Hau Erasoan ez dator da. Ez, hau lasai dator. Triatloian aurten erronkak gainditzea lortu du, eta urtetan egindako lan nekaezinagatik funtsezko triatloian, Idoia Uruñuela, etorri zaitez guregan. A ber, ni hemen atleta izan da, eta hemen dakat atleta bat, Ugait galderatxo badakat zuretako. Hain gaizki dago Ibarko atletismoa zuk irabazteko saria? A ber, Odei. Ontxe. Bai, oso gaizki dago, egia esan. Ez da egin ni zeba eman dezta zuen neri. Hau Eibarko futbol taldea moduan, Eima laga semanetik, kuestabago izin frenos, Eraso? Bueno, kirolak beti izaten ditu gora berak. Eta onak pasata gero batzuetan egon berda zai beste on batzuk etortzeko, eta hori izaten da la ley de la vida. Hori da, puertoetan txirrinda moduan, ez da? Hori da, bai. Neka ezinetza.
serio jarriko gara. Gaur eserleku bat bete gabe gelditu zaigu. Urtero fin etortzen zen kirolsarien gala honetara, eta bere falta sumatzen dugu. Maiatzaren batean joan zitzaigun Eibarren herri kirolen alde hainbeste lan egin zuen gizonak. Gainera, 1997an berak ezarri zuen gaur egun ere eibartarron artean indarrean dagoen marka 200 kiloko hari kubikoarekin. Txalo bero bat mesedez, Bioni Kortina handiarekin. Eskerrik asko. Bueno, sari banaketakin jarraituko dugu, eta galanila amaiera emoten hasteko artista batzuk ekarri ditugu. Gimnasia ritmikoa. 2002tik gimnasia ritmikoan aritu da, Gipuzkoa, Euskadi eta Espainiako txapelketan ibilbide luzea eta etengabeko konpromisoa erakutsi du. Bera da, Ane San Martín, etor dadila mesedez. Aida, maza eta guzti, ze sorpresa! Maza eta guzti, atopa! Bai? Ez da duzko? Zer txukun zatozen, konjuntora, ulia, zapatilla, maza... Esan ideia, konturatuan entrenatzaia hor dagoela eta ez dagoela etorri nahi. Bueno, orain, skatean. Iparreko skaterrak Euskadiko eskola zirkuituan podium ugari lortu ditu eta urteko rankingean 3. postuan amaitu du lanaren eta konstantziaren fruituak bilduz. Una xelogo, etorzetez gure gana. Sorpresaren bat ekarri da. Opa, una! Ostra! Bueno, ze. Ostra! Zer dakazu hor? Eskeita. Eskeita, ez dugu ondo identifikatu. Emango dizkiguzue zuen, hori ez, premioak. Eta erakutsi guzue trukito bat egiten, a ber, venga, una... Bana, hori, hasi. Guzi zelako publiko. Txaloero bat! Txalo bat, guraxetzat! Yepa! Malabare batzu, guzti a ber. Eskerrik asko, bikote! Itxaron! Denboraz garaiz gabizela, Unax, engo zen un malabare batzuk? Hori, aldatu. Guzi, zuk malabare batzuk eta ni saiatzen aiz egiten saltito bat, zure patineteak. Ez? Lotzatu inda. Bueno, nik ez duteko salto, igual apurtzen dutela zure patinetea. Eta ez dugu nahi hemen istripurik. Txalo bero bat, gure bikotentzak. Haupa txapeldona. Orain bai, sari bereziak emateko txanda aldu da. Sariak banatzeko daitezela taula gainera, Ekaitz Juaristi eta Kitxo Euskara Elkarteko presidentea, Andoni Amestoi, udaleko kirol zinogotzia eta Jon Iragola, Ibarko alkatea.
Txalo bero bat. Sari banatzaile ere, bai, ez da? Claro. Merezi dabe. Sari hauek banan sarituko ditugu, beraz, bakizue, saridunak, igoltzara, argazki egin, eta Zerekin hasiko gara? Bueno, gu Euskara elkarte bat izanik, Euskara sariarekin hasiko gara, ezta? Bai. Hasteko, triatloian bikain aritzeaz gain, Eibar Triatloi taldeko komunikazio lanak egiten ditu, beti ere Euskararen erabila zainduz eta sustatuz. Eskerrik asko, hain lan fina egiteagatik, Alex Higuera. Txalo bero bat. Ekarri azu. Galdera, denbora ondo gabiz, ordan galderatxo bat. A ber, Alex, torren aurrera. Hitz batzuk hemen Euskara saria jaso dozu, Euskararen rekiko kompromisoa gaitxik. Zeo zer aipatzeko? Ez, bueno, eta kitxoi eskertzia. Azkenean, gu triatloi taldetik lan haitzen dugula, gure kirola ezagutzea emoteko, eta azkenean guretzako eta kitxoi, hori, albiste bidaltzea euskera da dana publikatzea, asko eskertzen da. Así que hemendik eskerrak emote eta kitxori. Sustapenaren saria. Barrena kalean autoak saldu eta konpontzen duen enpresa ibartarrak. Baina kirola sustatzen ere lan handia egin du urte askotan. Talde bat babesten du futbol zaletuen ligan, herriko zenbat lasterketei babesa eman die, eta euren pasioarekin uztartuz, Afrikara joan dira hainbatetan lasterketa solidarioetan parte hartzera. Hauek dira Garajes García, txalo bero bat! Euskera no entiendes. Bueno, pues uno hace euskera y tú vas a tener que... Un poquito sí, pero no como para hablar. Vale, pues toma, aguanta esto, por favor. Se agradece que empresas y gente que apoye el deporte, apoye el euskera. ¿Tienes algo que añadir a eso? Bueno, nosotros empezamos hace muchísimos años y yo siempre he pensado que mi empresa ha sido como un deporte. O sea, hay unos valores, hay unos temas, hay un esfuerzo y hay una constancia. Si nos han dado este premio, agradecido. Para mí ha sido una sorpresa súper agradable y todo lo que podamos hacer para Eibar y la gente de Eibar devolver lo que ellos nos dan en el trabajo, bienvenido sea. Saretan ere zabaldu dugu, publikoaren saria banatuko dugula. Ze modernoak, Bai. Bueno, tokatzen zan, pixka berritzeak. Bai, berrizten famia da bizitza honetan. Garai berrietara moldatuz. Hori. Eta, azken asteotan, gure saretan eta webgunean, galdeketa egin dugu, herritarrak ze iritzi dakaten. Eta lehia bizia onda, aitortu behar dizuegu. Eta, azkenik Arratek Gutierrezek eraman du publikoaren saria, bere bizitza osoa edo ia kirolari lotuta egonda, eta klub deportibokoek ondo dakite hori. Orain, eskerrak emango diogu sari honekin, zorionak Arrate. Bueno, Arrate, herritarrak zu bozkatu zaituzte publikoaren saria irabazteko, nola hartzen duzu sari hau? Bueno, hau hartzea bakizu lagun asko edo momentu honetan mugitu diran laguneri esker.
Ni pixka bat sari honek orain ere izena izan arren ikusten dut asko eta asko gerala gaur egun kirolariak inungo ez marka, ez ezer gabe bizi geranok, ez are sozialaren menpe eta ezer, baizik kirola disfrutatzen dugunak eta horrela jarraitzeko asmotan. Orduan, hau usten dut jende guzti horrentza dela. Eskerrik asko eta zorionak Arrate, segi kirola sustatzen. Bueno, orain beste sari berezi badaukagu, errekonozimendua hain zuzen ere. Sorpresa bat, beste sorpresa bat. Hori. Sari berezi eman aurretik, urte luzez eta kitxon lan handia egin duen pertsona bati errekonozimendua egin nahi diogu. Betidanik izan da bera kirol albisteak sortzen, kirol sariak antolatzen, hauek banatzen, eta oraingoan berari tokatzen jako saria irabaztia, eta kitxoko langile zein hemen bildutako guztien izenean, mila esker Joselu Gorostegi. Bueno. Trampatu gutxa, sari, Bueno, Joselu, zu ezagutzen zaitxugunok, badakigu ez jatzula asko gustatzen, fokuen azpian egotia, beti egon zara hor ratzian lan pila bat egiten, baina, bueno, nola eskertzen dozu sari hau? Hombre, sorpresia izan da, igual ezain sorpresia, baina bai sorpresia. Ze pixkat zuek ezagutute, baina, bueno, lehen hemen egon diazen batzuk ziren kirola ez den kiroletan jarduten dutenak. Hau da nire kasuan, ni eurekin egon behar nintzen, ze kirolarik inoiz ez dut, hau ez dakit merezidudan edo ez, baina, bueno, uste dut ezetz, nire lana hor kanpoan da. Sarisa dana dela, zuen guztiontzat da, olakorik ez dago. Mila esker, Joselu. Iritsi da galaren une handiena, sari berezia banatzeko ordua. Kirolean lorpenak sari eta dominetatik haratago doaz, Arratek esan da moduan. Kirola egiteaz gozatzea da gehienek bilatzen dutena, eta pasio hori bestei zabaldu alba da, hobe. Mikel Lizarraldek gauza bi horiek betetzen ditu. Kirola egiteak eskaintzen digunari beste dimentsio bat eman dio eskelosi anizkoitzarekin kirolaz gozatzea. Posiblez bakarrik onuragarriare badela erakutsi digu. Gainera, ikusentzunezkoen bitartez, kirolarekiko duen ikuspegia maisuki aurkezten digu. Horren adibide da, 7 dokumentala. Eskerrik asko, Mikel, kirolarengatik egin duzun guztiagatik. Segi gozatzen. Bueno, Mikel, nola sentitzen zara? Ondo, eskertuta. Ni ez naiz olimpikua, nik ez dut errekorrik edo ez dut lortu, ez ebez, nire errekorra da egunerokotasuna. Niretako kirola terapia izan da, mendira joatia terapia da, eta espero daigun, mendi bizizak eukitzen jarretzia ibarren, terapia hori eitzen jarraitzu izateko. Eskerrik asko. Zeu. Odei? Bueno, nora doiaz hauek? A ber, itxaron pixka, mesedez. Ez dugu esan, noniokan ez da lahazten karrera. A ber, gube bagoiaz. 15 minutu dakagu, aurretik. Jo, ze prisa, Hauek nahi dabe ipini lehenguak horri, irabazteko. Ze kompetitiboa jendia, Ez dute kirolan espiritua ulertzen. Bueno.
Bueno, esan behar genuna, 2 puntu. Bat, San Silvestre, aipatu dugu lasterketa, hemen albuan hasiko dala, Errebaletik. Bai? Eta bihar goizeko 9:00 parrandatik bueltan zatozienean, Klub Deportiboa Urkor egoko da, orduan bertan depor parian geldituko gara, igotzeko mendira, bale? Ez eran asko, Eta... Saritu guztiak. Hori, joan aurretik, saritu guztiak, mesedez, holtza gainera igo, argazki bat eingo duguta. Saritu guztiak ona, mesedez, argazki familiarra ingo dugu, karri premioak. Bai. Ze bat ez da torri. Bale. Bai. Hauek jaso da bebiek. Ostra. Bai. Igual bi fila edo 3. Bai. 2 hilara ingo doguz, bale? Ekipo, 2 hilara txikitsuena gaurrian mesedez, eta batu. 3 ere, bai, igual, 3? Eitxu zen badalzo. Taki. Zema jende, Ugait, zuk bai jakin. Bihurri. Bueno, txalo bero bat irabazten zen. Hemen zedrago zapazitaka. Lana gauz. Bueno, ekipo, oin, 3 kontatzerakoan urte berrion eta bagoiaz, bale? 1, 2, 3, urte berrion! Akostete.